Euskal Herriko Unibertsitateko ezgaitasunak dituzten pertsonentzako zerbitzuak jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzien fakultateko portaera motorraren laborategiarekin batera antolatu dugu saio hau. Digamos, impulsar, promover un poco el deporte inclusivo y hacerlo conocer y animar a la participación en la universidad. Entzumenean eta orientazioan oinarritzen den talde kirol bat da. Eta kirol espezifikoa da urritasun bizuala daukaten pertsonentzat. Bigarren Mundu Gerraren ondoren militanteak ikusmena galdu zuten eta horren ondorio sortu zen golbola. Partidu batek 12 minutuko bi zati ditu, jokalari guztiak begiak estaliko dituzte, ikusmen urritasun ezberdinak daudelako. Baloiok pisatzen dute 1,25 kilogramo, dituzte kaskabel batzuk barruan, beraiek baloia entzun dezaten jakiteko nora bota. Sortu zulo dituzte, hortik sarat ateratzeko, eta horretaz aparte erabiltzen dituzte betaurreko berezi batzuk, begiak estaltzeko eta denok egoera berdinean jokatzeko. Golbolaren zelaia luzeran 18 metro ditu eta zabalean 9. 3 pertsona jokatzen dute talde bakoitzean eta talde bakoitzak ditu 3 eremu. Jokalariak ezin dira hemen sartu. Talde bat hasten da, baloia hartzen du eta jaurti behar du beste porteriara. Beste porterian dauden 3 jokalariak saiatu behar dira baloia golea ez sartzera aldertzen. Eta gero hemen, ikusten den bezala, daukate marra batzuk beraiek jokalariak orientatzeko defentsa eremuan. Bakoitza bere lekuan jartzeko. Jaurtiketa egiteko, printzipioz, baloiak botea eman behar du erdiko marra baino lehen. Baloia ezin da jaurti airez. Oraintze bertan 51 talde existitzen dira Espainian, 34 talde gizonezkoetan, 17 talde emakumezkoetan ez zuzen ere. Taldeak dituzte normalean 6 jokalari, baina 3 jokatzen dute, 3 suplente dituzte. Eta gerta daiteke 3 presentatzea bakarrik, da pertsona bat espulsatzea, da orduan 2 pertsonakin jokatu, baina inoiz ez pertsona batekin jokatzea. 2 falta nagusi bereizten dira, alde batetik faltarinak eta beste aldetik faltak. Faltarinetan zigorra beti berdina izango da, eta kasu honetan izango da baloiaren posesioa beste taldera pasatu. Adibidez, epaia seinalatu baino lehen jaurtiketa egitea, zalegatik kanpo jaurtitzea baloia, eta erdiko marra baino lehen baloia bote egin behar du, da gerta daiteke horren gainetik jaurtitzea baloia, eta orduan falta pertsonala izango zen, eta kasu horretan zigorra izango zen penalti bat beste taldearentzako. Onurei buruz esan dezakegu oso anitzak direla, eta 4 kategorietan edo mailetan edo zatitu ditugu. Lehenik onura fisikoak, gero psikologikoak edo mentalak, sozialak, eta golbola kirola bezala dakon onura espezifikoak. Golbola kontzentrazioan oinarritzen da. Guk konturatu behar gara non gauden kokatuta zelaian, geure kideak non dauden kokatuta eta geure aurkariak non dauden. Eta gainera bai baloia nondik datorren. Talde kirol bat bezala kooperazioa lantzen da, gero harremanak sortu bai, lehen esan duen bezala, eta integrazioan asko laguntzen du. El golbol partimos de una situación, y lo digo sobre todo también por vosotros, en la cual todos están igual. Y esa persona que no ve, que está acostumbrada, por un momento va a ser la persona que realmente se sienta el pro, que va a ser el más pro de todos. Entonces, yo creo que el golbol sí que es de los deportes que mejor, a nivel de discapacidad visual, se puede trabajar la inclusión.